One, two, one, two, one, two, three, go! Ez. Hemen Aitor Bixibili etorri aurretik, etorri naiz ni Eskoriatzar guztiak zirikatzera. Zirikatzen egingo dugu, nire herria da, eta zirikatzen jarriko dugu hemen martxan. Bai, ez dago inongo zalantzarik. Otero, sartu zirikatzenen kareta, 1 eta 3, barrura. Zer gertatzen da? Kareta sartu dugu eta oraindik ez diazu abisatu. Irina, arazoren badago? Ez. Eta ez iritsi da, Aitor zirikatzen Eskoriatzara. Gogoan daukazue, Bixibiliren lehenengo denboraldian hori ibili zen, herritar guztiei laguntzen, hor erantzunak erdi esaten, trampak egiten, garbi esan da. Zerbait egin behar dugu Aitor Bixibiliren aurka. Hor nahikoa ja, naskatuta nago, beti ikusten beren txaketa txorrekin uste duela hemen, ez dakit bergarakoa dela, oinatikoa hor lepatente joaten dela, ez, bai jazta, naskatu naiz, baina zer egin dezaket nik nire herrian zirikatzen egin eta erditik entzeko. Bai, Eskoriatzako udaltzaingoa? Bai, ja, noa. Jeup, zer moduz, Debagoieneko herrien arteko trivial pikea astera doa. Bixibili, zein herritara etorri garen gaurkoan, Eskoriatzara etorri gara. Lehenengo denboraldian Eskoriatza 2. postuan heldu zen, ia galdera guztiak asmatuta, Elgetarekin eta Aramaiorekin berdinduta. Gaurko saio honetan baina Eskoriatzarrek galdera gehienak edo guztiak asmatuko ote dituzte eta rankingeko lehenengo postua lortu, berehala ikusiko dugu. Gu prest gaude, zuek ere prest bazaudete, bagoaz! Hiru eskutitz dauzkat eta eskutitz hauetako bakoitzean 10 galdera gehienak Eskoriatza herriaren bueltakoak dira, baina bada bat edo beste alboko herrikoa horrekin Eskoriatzarrak alboan duten herria ezagutzen duten edo ez jakingo dugu. Jolasean, trivial pikean hasteko baina, hiru eskutitz hauetako zeinekin arituko garen gaurkoan erabaki behar dugu. Horretarako herritarren batengana gerturatuko gara, zoriz hautatuko du gustoko duen kolorea, edo berak uste duena behintzat galdera errexena daudenak eta hori etxekin arituko gara. Agian sailenak egokituko zaizki Eskoriatzarrei, Bate jakin, bagoaz, zoriz galderak hautatzera. Hau ez grabatu Irina, mesedez, dana esto berakutzi behar hemen, Aurreko Debagoieneko herrien arteko trivial pikean Eskoriatzan alegindu nintzen eurak irabazten. Ez grabatzeko! Alegindu nintzen ez irabazten. Eta gainera barri itxen duzu, ez grabatzeko! Da serioa! Alegindu nintzen trampak egiten. Eta karo, aretxabaretarrak igarri zaudien. Behingoen, aleginduko naz ez egiten, baina baten egingo dut. Ez are biliko grabatzen, ez? Ez. Eta pentsatu dut San Pedro dala gure zaindaria. Kandelatxo bat jartzia guri laguntzeko irabazten. Bale? Ez grabau, Ez grabau, Nik grabatzen baldin badozu eta trampa bentzen baldin badoztazu. Ni onera oso unanaz. Txarrera. Bueno, Eskoriatzaren alde jolastuko duzu, asmatuz gero Eskoriatzaren alde puntu bat irabaziko duzu, eta gurekin trivial pike honetan jolasteko, hauxe da galdera. Nolakoa da Eskoriatza auzoko Apotzagako kanposantua? Borobila. Ez duzu gehiagi pentsatu, Ez. Seguru zaude? Ni ustez bai. Zergatik esan duzu Borobila dela? Egonda, no. Egonda zaude eta uste duzu Borobila dela? Uste du bai ez. Ez nazen dakordetan, baina uste du bai dela. Munduan badago beste kanposantu dik Borobila denik?
Seguruenik, baietz baina ez dakit. Zuk uste duzu borobila dela. Bai, Uste duzu asmatu duzula? izan leike. Izan leike. Horixe markatuko dugu erantzun zuzen bezala, asmatu baldin baduzu Eskoriatzarren alde, puntu bat. Argi gelditu dadila hemen, ez dizu dela ezer lagundu, Vale. Geldituta, ez dizu lagundu. Udaltzaina ikusi duzu? Ez. Nire atzetik dabil jarraik ikusten baldin baduzu esan beste bide batetik joan naizela. Vale. Bale, eskerrik asko. Bai, zu. Agur. Bueno, hemen Eskoriatzan triviale pikian jolasten gabiltza, zuk Eskoriatzan alde, dana emango duzu, ezta? Bai, Haupa, Eskoitza. Eskoitzak irabaziko dau bigarren trivial pike hau. bai. Bai, ezta? Bueno, galdera errexe ingo dutut, Jarri burua bixi-bixi eta hauxe da galdera. Eskoriatza herrian, San Pedro jaiak ospatzen dira, baina herriko jai nagusi ez gain, zein auzotan ospatzen dira jaiak? San Pedrotan, Intxartxuetan, Intxaurtxuetan? Eta nola daukate jai horiek izena? San Pedro Txiki. Seguru? Bai. Ez duzu gehiegi pentsatu, Horrela da, zuzena da? Zuk uste duzu asmatu duzula? Bai, Bai, seguru zaude? bai. Eta Eskoriatzarren alde puntu bat galdu baduzu? Ez, aurpegi horrek ezan nahi du, ez duzula galdu asmatu egin duzula, ezta? Bueno, eskerrik asko, hortxe, zure erantzuna jarriko dugu, berehala ikusiko dugu zuzena den edo ez, gurekin telebistan ere etxean, beste aldean, ari dira eta parte hartzen etxekoak, Asmatu duzula uste duzu, ezta? Haupa Eskoitza. Udaltzaina ikusten baldin baduzu, zer esan behar diozu? Bantzarela urkulura buelta bat egin dute. Oso ondo, onena zarazu. Eskerrik asko eta gero arte, agur? Agur. Ikusi duzu, harri geleitu dadila, Eskoriatzarren alde ez naizela ezer egiten ari oraingo honetan. Gaztetxoenek ez dute gezurrik esaten. Galdetu diogu, esan du ez diogula lagundu, eta berak eman du erantzuna. Zuzena izango ote da... Udaltzaina jarraika daukadala. Egia da aurreko denboraldian, Eskoriatzan tranpa txiki batzuk egiten ahalegindu nintzela Eskoriatzak irabazi zezan. Baina ez dakit nor enteratuko zen horretaz, eta ez dakit nor deituko zion udaltzainari, eta orain daukat jarraika. Eta egia esan, lehenengo denboraldian Aretxabaletak lortu zuen garaipena, eta horrek Eskoriatzarri min handian bandigu. Aretxabaletak irabaztea badakizu zer den hori guretzako. Eta oraingo honetan, bigarren denboraldian Eskoriatziak irabaztean duko nuke. Udaltzen zaintu batetik baldin badaukat, Bueno, gurekin jolasteko prest. Bai, Asko dakizu Eskoriatzarren inguruan. más o menos. Ez baldin baduzu asmatzen, komodina aukera izango duzu, mugikorraldean badabazu, ateratzeko aukera emango dizut, eta zure lagun bati deitu, kontsultatzeko, beraien uste zein den erantzun zuzena. Bale? Vale. Asmatuz gero Eskoriatzarren alde, puntu bat lortuko duzu, Hauxe da galdera. Erresa da, lasai. Nor ez da Eskoriatzar ezaguna. Ta nik emango dizkizut 4 aukera. Ta zuk esan beharko didazu, 4 horietako zure ustez, zein ez den Eskoriatzan ezaguna, edo izan den orain urte asko Eskoriatzan ezaguna. Ados? Aukerak dira, bat, Felix Likiliano. Bigarrena, Joseba Inurrategi. Hirugarrena, Edorta Zubizarreta. Eta laugarrena, Andoni Zubizarreta. Nor ez da Eskoriatzar ezaguna? Lelena. Lelena esango zenuke? Bai. Ziur zaude? Komodina erabili dezakezu. Nik, espada, erabiliko nuke. Eskoriatzak irabazi behar dut, ez baldin baduzu galdera asmatzen, puntu bat gutxiago izango duelako Eskoriatzak, eta Aretxabaletak Arrasateko Oñatik agian bat gehiago. Deitu zure lagun bati, komodin bat erabiltzeko, eta galdetuko diogu ia, beraiek ados dauden lehenengoa den edo ez. Ados? Bai. Zuk uste duzu lehenengoa, ezta? Zergatik izan duzu hori? Izen arraroa dalako. Izen arraroa delako, Felix Likiliano, abizena arraro xamarra, ezta? Aber hartzen duen, hori ari zara deika? Beñat. Beñati, hori da. Galdetu Beñati esan. Beñat, hemen ari gara Goiena Telebistako saio arrakastatsuenean bizi bilin, eta zure lagunari egin diogu galderatxo bat, eta berak erantzun bat eman digu, baina behar dugu erantzun zuzena Eskoriatzak irabazi behar duelako. Adi, jarri belarria bizi. Beñat, hor zaude, Bai. Bai? Bai. Pentsatu dut ez zegoela. A ber, zuk egingo diozu galdera? Esan, nor ez da Eskoriatzar ezaguna? Nor ez da Eskoriatzar ezaguna. Eta erantzuna dira, Felix Likiliano,
Feliz Likiliano, Joseba Inurrategi, Joseba Inurrategi, Edorta Zubizarreta, Edorta Zubizarreta, edo Andoni Zubizarreta. edo Andoni Zubizarreta. Beñat. Edorta Zubizarreta ez da Eskoriatzar ezaguna. Nire ustez Lelena. Beñat, zer diozu? Bale, zu nahi duzuna esateko. Beñat honek larrez dizu lagundu. Bueno, ontsen aldatu zen. Kontuz denok. Aldatu ingo du erantzuna. Zein da erantzun zena? Laugarren. Laugarrena. Feliz Likiliano, Joseba Inurrategi, Edorta Zubizarreta edo Andoni Zubizarreta. Andoni Zubizarreta markatuko dugu ez dela Eskoriatzar ezaguna, ezta? Oso ondo, seguru zaude, ezta? Bai. Zergatik esan duzu hori? Ze Edortak dauko anai bat, baina ez da ditzen zelan Andoni. Argia zara zu, Ondo, markatuko dugu orduan Andoni Zubizarreta ez dela Eskoriatzar ezaguna. Oso ondo, ba hortxe erantzuna, eskerrik asko, Beñat, agur. Eskerrik asko eta ia asmatzen duzuna, asmatu duzu Eskoriatzarren alde puntu bat. Hau pasu. Asko dakizuzuk Eskoriatzarren inguruan? Bueno, apurtxo bat. Apur bat. Nik galdera bat egingo dizut. Oso erresa da, Nola du izena Eskoriatzako ludotekak? Tortolis. Ez duzu pentsatu, Plus, Seguru zaude? bai, Uste duzu Eskoriatzarren alde dena eman duzula eta puntua lortu duzula? bai. Bai, bortxo markatuko dugu erantzuna eta ikusiko dugu ja erantzuna dela. Izena berezi xamarra bada, ezta? Bai, egixe da. Nundi datorren? Ez Gehiei dakit, hori galdetzea ez igual. dakit. Ez dakizu. Bueno, hortxe ikusiko dugu, etxean zaudetenok ere zuek apuntatu, Tortolis, hori den Eskoriatzako ludotekaren izena. Eskerrik asko, Zuei. Eskoriatzak irabazten duen, Vale, ba. Ikusiko dugu. Gero arte Venga, agur! bai. Argi gelditu da, Eskoriatzarrak etxeko lanak eginda daudela bigarren denboraldi honetarako. Nik nahiko bisi ikusten ditut, Galdera asko asmatu dituztela uste dut, baina, bueno, oraindik badaukagu zer galdetu. Bazen. Jolasteko presto egongo zara, ezta? Bai. Eskoriatzarren alde dena emango duzu, puntu bat irabazteko, debagoineko trivial pike honetan, Eskoriatzak irabazi beharko du, ezta? Bueno, Aretxabaleta gainditu bai behintzat. Hombre, hori ondo gongo. Lehenengo denboraldi Aretxabaletak irabazi zuen, Eskoriatzak bigarren gelditu zen. Bueno, bengoen txarra ezin gara. Ahaleginduko gara. Galdera badaukagu zuretzako, zuri zautatutako 10 galdera ari zarete Eskoriatzarrak erantzuten, zuri bat egingo dizut, galdera erantzuteko baina ezin duzu atzera begiratu. Vale. Ez egin tranparik guri, Ez. Aurten, Eskoriatzan, denboraldi honetan, zintzo gabiltza tranparik egin gabe. Galdera da, Eskoriatzako plazan, hemen atzean dugun plaza honetan, zenbat banku daude? Ongi pentsatu batzuetan, ez duzue gehiegi pentsatzen, eta gero hanka sartzen duzu eta herriaren aldeko puntua galdu. Izan ere badakizu, ez baldin baduzu zuzen asmatzen erantzuna puntua gutxiago izango duela herriak. Bai, baina... Seguru zaude? Zuez lau eta lau. Oso ondo. Ba, ongi pentsatu, Irina. Irina, eske pixka bat tratu inaz, hau ez grabau, bale? Ez grabau, Zuk ikusi hau, ikusi hori. Ez grabau, Irina? Eta, bueno, berriro ingo dugu galdera, bale? Orduan, gaurkoan gurekin jolasean arituko zara? Zenbat ziren, ba. Gaurkoan gurekin jolasean arituko zara. Irina, bai prez? Bueno, eta hauxe da gure galdera. Eskoriatzako plazan, ezin duzu atzera begiratu, zenbat banku daude? 8. Oso ondo, ba hortxe markatuko dugu zure erantzuna, 8 banku daudela diozu, ikusiko dugu, ba jarraian 8 dauden, edo ez, eskerrik asko, agur. Bai. Zuei gurekin jolasteko presto egongo zarete, ezta? Bai, Gure saioaren fan amorratua zarete. Bai. Hombre, Eskoriatzak irabazi behar du oraingoan, ezta? Hombre, baiet. Duda barik, herriaren alde dena emango duzu, Bai, dena eta gehiago. bai. Hau Eskoitza. Hau baskoitza. 10 izen bat asmatuko dituzte Eskoriatzan? Danak. Danak, oso ondo. Zuk izango duzu, zure biok izango duzu orea, horietako galdera bat asmatzeko. Ez baduzu asmatzen, adi, kontuz, alerta gorria fosforito elektriko, Eskoriatza puntu bat gutxiago izango du, Hauxe da galdera, asko dakizue Eskoriatzaren inguruan? Bueno. Aukeran emango dizut, zer nahi duzu, Eskoriatzaren bueltako galdera bat, ero Aretxabaletaren inguruko galdera bat? Eskoitzakua. Duda gabe? Bai. Bale. Hauxe da Eskoriatzako galdera. Nola du izena, ematen du marakakin ari naizela, nola du izena Eskoriatzako diruak? Zagit. Erresa da,
Dirua. Tramposoa bagara baina horren beste ez. Eskoriatzan badago moneta propio bat. Seguru ez dakizuela? Ez. Hor, Ibarraundi museoa badago, ezta? Hor bizitatzen duzuen. Bai. Eta badaude, horrelako txanpon berezi batzuk, Txorrotx mendia ere ezaguna da, ezin dizuet gehiegi lagundu, zin egin dut eta San Pedroren elizpean ez dudala pistarik emango. A ber? Ez que fanginen ikustera txikita, baina ez dago geratzen duzuna. Ai, barkatu ia atera zaitu. Barkatu, nire barruan dagoen Aitor da, ez ni ezin dut kontrolatu nire barrua. Beste herritar batek erabili du eta deiaren komodina, baina emango dizuet, 30 segundo, mugikorra atera eta kontsultatzeko nahi baldin baduzu, Bai, biatuko. 25, 24, 23, 24, bat... Ai, ama, ez du bilatzen guti. Ai. Ez dakizu, izan izen bat apustua egiteko eta agian, hola, bote prontuan asmatuko duzue. Itxoin. Hori da trampa, horren beste begiratu. Bote izen bat. Ez izakit. Az. Zebixo. Zebixo. Az. Claro, ez esaten baldin badut erantzuna gero, aretxabaletarrak azarretuko dira. Aztarna. Markatu dugu Aztarna eta udaltzaina. Ikusiko dugu berehala zuzena den edo ez. Udaltzainari esan aretxabaletara joan izela, agur. Ez daukadala asmorik Eskoriatzarren alde tramparik egiteko. Hau, Debagoieneko herrien arteko trivial pikea da, gauza oso serioa da, Oso serio. Bueno, zirikatzen saioarekin, hasiko gara. Kaixo, zer moduz? Kaixo. Ondo? Bai. Bueno, gogotxo ikusten zaitut jolaserako, ezta? Bai. Hipopotamoaren izerdia zein koloretakoa da? Txuria. Ongi pentsatu. Transparente. Ez, kolore badauka. Hemen guk zirikatzen ditugu herritarra gauza bitxiekin. Urdina. Zure kolore gustukoena zein da? Lila. Agian lila kolorekoa da, morea izango da agian hipopotamaren izerdia. Zein erantzun ematen duzu? Urdina, oso ondo? Jarraituko dugu galdera gehiago egiten, Baina uste dut hor... Ikusi duzu Amerikana duen aurkezle xelebre bat, ez? Ez da. Bueno, geroago egingo dugu eta jarraituko dugu zirikatzen. Ados? Gero arte, agur, Agur. Bueno, Eskoriatzarren trivial pikean ari gara Eskoriatzarrekin. Ikusi dut, zuk jakingo duzula galderaren erantzuna, Eskoriatzarren aldetena emango duzula, eta puntu bat irabazteko aukera emango dizut, Vale. Nola du izena Eskoriatzako plazak? Hau handaket. Mutil baten izena dauka. Bai. Badatorrela. Bai, puntan daket. Uste tengat plaza alboku, baina justo... Zer den, jaki... A ber, badator. Alboku, uste tengat, baina plaza... Ez, entzun du zerbait. Ari da gure San Pedro guri babesten. Bai, Ferran ez da... Ai, joder.
Nintxe bertan txuriz Eskoriatzako harrapo duzta. plazaren izena, mutil baten izena du. Bai. Normalean, burura etortzen zaigun lehenengo izen hori izaten. Bai. Zuri zer etorri zaizu? Ez, niri, Fernando Gorosari, baina ez da, hori badakit. Da, Antzekoa da. bai, Esan izen bat, hori markatuko dugu. ez jatu urteten, ointxe bertan. Ointxuri, harrapo duztazu. Bota izen bat. Ez jatu, ointxe bertan ez. Esan duzu hor lehen izen bat. Bai, esan dut Fernando, baina ez da Fernando. Seguro? Ez, Fernando Gorosarri ez da. Fernando Gorosarri da albukua. Ez, ointxe bertan txuriz harrapo duztazu. Bueno, aukera galdu duzu, Eskoriatarre puntu bat galdu dute tamalez, baina, bueno, ia urrengo herritarrarekin aukera daukagun da puntu hori berreskuratzen dugun. Eskerrik asko, Bai, zer. Haze begia, ni pentsatuzu galderan erantzuna zeneukala, baina haupa Eskoriatza. Bai. Aretxabaleta gaindituko du. Bai. Arrasatere bai, Hori Elgeta, seguro, Maio, seguro. oso ondo, eskerrik asko. Bai, zeuri. Eta Eskoriatzatiko plazatik bueltatxo bat eman izan Bai, ikasteko, eske, ointxe bertan seguramente, 10 segundotan, esango du jo, Ba, kalean ikusten baldin baditu, Madre mia, txuriz geratu naz. Gebarte, agur. Eskoriatza da munduko herririk onena? Bai, uste baietz. Uste! Ez que kompetentzia. Ze kompetentzia, gure trivialpika? Ba, horregatik behar dugu zure laguntza Eskoriatzak Aretxabaleta gainditzeko lortuko du. Vale, ez dakit. Espero. Zure laguntza ezinbestekoa da. Nik erakutsiko dizut argazki bat. Eskoriatzako eraikin oso ezagun bada. Eta esan beharko didazu, ze eraikin den. Asmatzen baldin baduzu, adi Aretxabaletarrak. Bat, bita hiru. Erreza da, Elixa? Adi, bat, bita hiru. Zer da? Elixa o museua? Eliza, etxoin barkatu. Ui, igual ez aizu entzun hemen telebiztan. Barkatu esan duzu, Eliza edo museoa. Elixa edo museua. Gu behar dugu erantzun bat. Eskoriatzako zein eraikin mitiko, historia daukana, ezaguna, Museua. museoa da. Seguru zaude? Ba, ez dakit, baina espero baietz. Berriz behiratu. Koloreak. Ez dakit. Museua Ja, esan. oso erresa ez ditut garri argazki honekin, gauzak direna bezala. Lehenengo esaten dugun hori izaten da askotan erantzun zuzena. Hainbat aldiz esan dut. Ez bakarrik Eskoriatzan, ez dut hemen tranparik egiten. Elixa orduen. Izena eta abizena behar dut. Zu zara joaten domeketan besetara. Ez. Ze egiten duzu domeketan pixamena besutu. Etxean geratu. Etxean geratu lasera Bai. zain. Esto Zintzo, beste zintzo. Bai. Bueno, orduan, zure ustez, Eskoriatzako zein eraikin ezagun da hori? Espero Elixa izatia, ez dakit. Bale, Eliza markatuko dugu, eta ikusiko dugu ia asmatu duzun. Haupa, Eskoitza. Opa, Eskoitza. Eskoriatzarrek zein herritarrekin edukiko dute sailena trivialpika irabazteko? Atxaltakoa. Atxabaltakoak. Bai. Denak berdina esaten dute. Atxabaltarra badira, Badukazuzuk atxabaltarren inguruko txutxumutxurik? Arutza zoazen, ez? Bai. Guazen, gu beste herritarra bilatu bitartean kontatu niri atxabaltarra zen moduzkoa dira. Ez dakit. Kuadrilla handaukete. Bueno, baina kuadriakoa jatorrak, baina bestela Aretxabaletan iaz trampa egin nuen. Eskoriatzaren alde dena emango duzu? Claro, baiet. Dudari gabe, ezta? Eskoriatzak irabaziko du trivialpikea? Irabaziko du. Zergatik? Panik erantzun goterako. Hori da gu behar dugun espiritua. Tamalez, zuri egokitu zaizu alboko herriaren inguruko galdera bat. Alboko herriaren inguruan, Aretxabaletaren inguruan asko dakizu? Bueno. Zer moduzkoa dira Aretxabaletarrak? Jatorrak. Nik ezagutzen dutena, behintzet, jatorrak. Eta orain kamara itzaliko bagenu, zer esango zenuke? Berdina. Lagun mina dauko eta txabaltan. Nik ez gehiago. Bueno, hauxe da galdera. Nor da Aretxabaletako alkatea? Gari Iturbe. Lagun mina be bai. Argi gelditu da nik ez duela tramparik egiten, Seguru zaude bera dela? Mira. Seguru? Bai, oso seguru. Izena eta bizena behar ditut, osorik. Gari Iturbe. Gari da bere izena?
Bai, supongo, bueno, garikoitz, izango da, gari ditzen zide. Orduan zure erantzuna da? Gari iturbe. Zure erantzuna da? Garikoitz iturbe. Horixe markatuko dugu, ia basmatu duzun, asmatu duzu, Eskoriatzarren alde, puntu bat. Eskerrik asko, segi liburutegira asko ikasten, zu bezalako jakintxua garritugu eta herri honetan. Aupa Eskoriatza. Aupa Eskoriatza. Eskerrik asko. Agur. 1, 2, 1, 2, 1, 2, 3, go! Eta iritsi da jolasean egiteko ordua eta gurekin jolasean hartuta 50 euro eskuratu aldirela badakizu, ezta? Izan ere, gaurkoan Eskoriatzan gaude eta bertako merkatari elkartearen eskutik 50 astroke ditugu bertako herriko komertzioetan gastatzeko. Jolasean arituko diren herritarrak bilatzea besterik ez zaigu falta eta gaurkoan zein jolas egingo dugun jakin nahi izango duzu, ezta? Lasai, berehala egingo dugu eta jolasa argi eta bizi ibili beharko dute eta beraien abilezia eta trebesiak erakutsi beharko dizkigute. Edalontzi bat eta pinpon pelota bat izango ditugu eta jolasean protagonista. Guazen! Ba, esan dizuet, lortu ditugu lehiakideak, hementxe prestatu ditugu, izan ere gaurkoan edalontziak eta pinponeko pelotak izango dira protagonista, bakoitzari edalontzi bana jarri dizuegu, eta zuen trebesiak ikusi beharko ditugu abilesiak batak bestearen edalontzian pinponeko pelota hori sartzea lortu behar duzue, 50 euro hauek gero Eskoriatzako komertzioetan gastatu ahal izateko. Prest zaudete? Bai. Gogotsu? Bai. Biotako nork uste duzu irabaziko duela? Zuk. Hombre, norberarengan konfiantza hola behar da, prest baldin bazaudete, 3, 2, 1, hasta dila jolasa. Horrelako berrez pentsatzen zenuen zu sartuko zenuela? Ez, posi jarri zara, Bai, oso posi. Punteri ona daukazuzuk, Ikusten da, Ze bilizara, entrenatzen, ez ustean harrapatu ditugu, esango dugu, ez dutela entxegurik egin, ez dutela entrenurik egin, lehenengoa dela. Saskibaloian jokatzen duzu? Ez. Oso eskasi zen, ez beti egizatzen. Oso ondo. Bueno, ze modu zibilizara zu? Ni ondo. Ondo. Uste nun punteria hobeago naukala, baina bueno, praktikatu egin barko duzu pixka bat gehiago. Hori bai, irabazi dituzu, hemen emango dizkizut nik 50 euroak eta atzean dauzkazu zerrendatxo bat, Eskoriatzako liburu denda, tabernetan ere bai, Eskoriatzako komertzioetan barrena 50 euro dauzkazu gastatzeko. Zuk erabakiko duzu lagunarekin partekatuko dituzun, edo zuretzako nahi izango dituzu. Ondo portatzen bada. Ondo. Bueno, bikote, eskerrik asko eta aurrera jarraituko dugu guk saioan. Agurte besterik ez zaigu falta, baina berehala agurtuko ditugu, eskerrik asko. Arte agur. Ikusi duzue, Eskoriatzan egin beharrekoak egin ditugu, galderak egin ditugu, jolasa egin dugu, Eskoriatzarrak rankinan zein postutan dauden jakin dugu. Argi gelditu da Eskoriatzarrak bizi ibili direla lehenengo denboraldian bizi, bigarrenean are biziago ongi prestatuta egon dira eta Eskoriatzarrak. Irabaziko ote dugun, nire Eskoriatzar naizen aldetik, horixe nahi, San Pedro hortxe izan dugu, San Pedroren babespean egon gara, eta uste dut, bere laguntza txiki bat izan dugula. Oraingo honetan argi gelditu da dira, nik ez dudala inongo laguntzarik eta inongo tramparik egin. Ezer ez duzu ikusi behintzat, ezta? Badi, datorren astean agian, zure herrian, edo zurean izango gara, baina lasai, ez duzu eta Eskoriatzar trivial pike honetan gainditzeko aukerarik izango. Ez baldin badidazue, budurik egiten, orkatila bihurritzen,
joan prestatzen eta burua bisi jartzen. Agur!